Ukondartz, 1977an sortutako enpresa bada. Hasiera baten zigüeñalak itxezien motorrendako eta horti dator Ukondartz izena. Urte guzti hauetan, Ukondartze bilakera handixe auki dau. Eta 40 urte baino gehiago esperientzia dauko prezisiozko mekanizazio proiektuak aurrera eramaten. Planotan oinarritutako piezak itzen ditugu, formato desberdinetan bialtzen dozku bezeruak, eta gero material desberdinetan itzen du lana. Altzairu desberdinak, aluminioa, plastiko desberdinak, brontziak. Guk materiala lortzen dugu, mekanizagu itzen dugu piezia, eta ala eskatu eskero, tratamentu superfiziala zere arduratzega. Hau da, prozesu osua guk eramaten dugu, hasieratik bukaerara, eta bezerua emute jau, piezia ja bukatuta. Gure mekanizazio prozesu horretan lan desberdinak itzen ditugu. Torneaua, fresaua, rektifikaua, eta horretako makina gama potente bat dauko. Dauzko torno CNC-ak, fresadora kontrol numerikoak, torno konbentzionalak, fresadora konbentzionala bai, eta ero rektifikadora desberdinak. Barne eta kanpo diametruak rektifikatzeko eta baitxa tangentzialak ere planeatzeko.